Gasteizko Zaramagan bertako txapelketaren 42. edizioa bizi izaten ari gara. Aurrez gazteagoek jokatuko dute eta orain promesak ikusiko ditugu. Bizkaitarrak, bi gipuzkoarrak aurkariak. Gerriko Gorriz, Joritz Egiguren eta Beñat Garmendia izango dira. Eta urdinez, Xabier Arrizabalaga eta Andoni Arrasate. Tolosa, Beasain, Ondarroa eta Markina Xemein hauen jaioterriak. Fernando Palacios, Arabako presidentako daukagu gurekin. Zer espero genezake, Fernando? Bueno, ni uste ikusten dute Niko Palmares Pulitxa, dituzte lau pilotariak, partidu interesgarria, Gipuzkoa Bizkaia en kontra, gero atzaldean Miribilan be Bizkaia Gipuzkoa en kontra partidua dago. Baina, bueno, partido hau, bueno, printzipioz, bueno, pilota da edo zingeuza pasalike, baina ni ikusi ditut, bueno, beste partidutan, gora dezagun urtarrian hasi zala Salamagako txapelketa, eta final honetara llegatzeko partidu batzuk irabazi behar dira. Eta, bueno, printzipioz espero dut neurketa berdintxo izatea. Orain txasiko da Xabier Arrizabalagaren sakearekin. Egiguren bolea zerantzun dio Ondarrutarrari. Arrasate, Garmendia, gazotu gabe ezin da pilotaka da, atzera orain Arrizabalagak. Arrasate. Garmendia entzat, pelota zabaletik, erki bildu du. Indartzu zortzitik, Markinako atzelari ezkerra, berriro Garmendia oso ondo gurutza dutakoa. Egiguren. Arrasate. Erki jetxitakoa. Aurkerakoa Egigurenek, nik uste nahi eta joduela erdira. Golea Xabierrek. Utz orain Ondarrutarrak, lehen da biziko tantoak Gorri, pelota berarekin segitzeko asmoa dute eta batik bat atzelari Gorriak. Pelotaka da bikaina joditu, bi atzean eta bat txapagainan moztuta. Bai, ni esan ditudan hasieran, tantoa lehiatuta izan da, eta printzipioz ala izan beharko luke partidu guztia, geuzarraurik ez da pasatzen. Dute, bueno, bi atzelariak Niko Politadia, ondo defendatzen dute bi eskukin, eta uste dute, bueno, indarra antzerakoa dekotela, atzeratzen dutela bilak ondo, eta ni uste dut partidu hau aurrean egon beharko dela gakoa. Lehen aipatu duzu, Miribila auzoko Bizkaia pilotalekuan jokatuko den finala, pronostikoa nahi duzu, finalerako Urrutikotxea edo Irribarria? Bueno, bakizu, apostuak, deiko berdintxu dago. Nik uste dut Irribarria ez bada nervioso jartzen, ze azkenean pasatu ditu bi aste elkarrizketa gora, elkarrizketa bera. Eta materiala, bueno, baditu bere gustoko pilotak. Eta ez bada nervioso jartzen, ni favorito moduan emango nuke, baina hori bai. Guztio dakigu ze defentza dekon Urruti, gero defentza itzela, esker paretetik oso ondo ateratzen du pilota, gantxo, sotamanos, gero, normalian oituta egoten da, bosgarren kuadrotikan defendatzeko. Baina Irribarriarekin, segitzen badu Olaizola eta Bengoetxea moduko partidua jolasten, zazpigarren kuadrotikan zailagoa da defensa horik. Egurenek atera du, erantzun ona atzetik, Arrasate, Keinu Tolosarrak. Garmendia. Eskatu Beasaindarrak. Zabaletik orain. Andoni. Joan den astean Derion Bizkaiko lauterriko txapelketa irabazi zuen. Markina Semeindarrak. Gaur beste titulo bat lortu nahi du hemen Gasteizen. Egiguren.
Garmendia. Ondo. Egureni behera egin dio pilotak eta ez du sartzerik izan. Bikain atzeratu ezkerrez orain Beñatek. Kanpora. Urrutiti sartu da oso indartsu. Arrizabalaga. Ba, gehiagi arriskatzen, nire ustez, bueno, Garmendia oso politxo hasi du partidua. Horatzean sendo jotzen, eta claro, ez ikusten badugu apurtxo bere palmaresa, ba, juveniletan Gipuzkoako kluben arteko txapelduna izan da, Titinurrengo txapelketa beira bazita deko, Memorial Etxandiko be bai, Malerrekako txapelduna juveniletan be, palmares politxa deko, eta hemen be, txapelduna izan da, Saramagan, juveniletan, así que beha badaki hemen zer dan irabaztea, askotan jolastu du hemen, eta, bueno, momentuz ni oso gustora ikusten dut. Egiguren, Arrasate. Garmendia. Lloritz, Xavier. Aukera aurrelari urdinaren baina azkenean asko baztertu zaio pilota. Egiguren. Garmendia. Gancho ona. Tanto, 3 eta huts. Oso ondo ireki durengoan Egiguren. Eusi, 3 tantoak luzeak ondo jolastutak eta politxak izan dira. Dute gorriak dominatzen ari dira, purtxo bat, eta ondo bukatzen. Baina, bueno, momentuz neiko pilotak ala egon dira, lehengo 3 tanto hauetan. Eta, bueno, momentuz partio bizia, alaia, eta ikusteko politxa. 187, bikotek parte hartu dute kategoria guztietan, 7 izan dira guztira. Gehienak Arabarrak 79, Bizkaitik etorritakoak 52, Gipuzkoatik 50, Errioxatik 18, Nafarroatik 8 eta Iparraldetik 1. Guztira 59 klub ordezkatu dituzte, azte sakea Egigurenek. Zaizuen Arrizabalaga zabalean eta tanto azkenean Bizkaitarrarentzat 1 eta 3 lehendabiziko tantoa urdinentzat. Ba, Izak ederra indu, eta baita ere urrengo pilotaka da ona, baina defentsa ederra demostratu Arrizabalagako hor, pilota ez bakarrikan altzatu, Izak komplikatu indio, eta gainera etorri zaio, eta Egiguren horrez da gauza izan iramateko. Egiguren esan behar da bai, biharko izarrak lauterdian azpetxapeldun izan dako da, Graunin banakan be azpetxapelduna, 2016 garren urtean, aurten, Miguel Soroako azpitxapelduna, orduan, lau pilotaria palmarez politxa dekote, eta badakite zer da finala jolastia, orduan, ikusten zaie sendo, lasaitasunez, eta bere lana konfidantza zeiten momentuz. Arrasate, Eutsi Garmendiak, atera behar izan du Arrizabalagak. Garmendia. Goleaz idurritzen saiatu da Arrizabalaga. Berriro txokoa. Asko zabaldu. Egiguren. Hortxe du aukera Tolosarrak. Bipareta oso ona. Bai, hemen bipareta jego zorrezkutxoa dira, hemen asko jolastutena badakite. Hor, altura hori topauta efektu apur batekin, guzi, Arrizabalaga ondo gokatuta zegoen, baina ez da gauza esan heltzeko.